Bai, gogorra. Eurak lehenengo doaz ligan uste dut, edo bigarren. Oso ondo, oso talde ona dira, eta gu ordea 17 geuden, beroketan bat lesionatu da, 16, neska berriak ere egon dira, zelai barruan egon dira bi neska berri. Etorri direnak urtarrilean orain gurekin jolastera, eta etorri dira beste beherako ligaetatik, eta orduan igertzen da, eta hori. Bigarren zatian talde gogo gehiago ipini du. Bai, gogo gehiago edo beraiek igual pizka gutxiago aldaketak ere egin dituzte. Baina, bueno, bai, saiatu gara hobetzen gauzak, baina kontua da hori. Eurak asko hobeagoak izan direla eta ezin izan dugula gure jokoa egin. Eurak oso ondo planteatu dute partidua, zeukate jokalarien arabera jolastu dute, ostikoak emanez gure zelaia mantendu gaituzte, ezin izan dugu, ez dugu jakin nola urten, hortik. Eta adibidez fase estatikoetan ere ez dugu presio gehiagirik ipini euren alboko saketan edo defentsan ere ez gara guztiz fino egon, plakajetan eta defentsako lerroa osatzeko garaian ez gara guztiz organizatuta egon, así que, bueno, hor egon da dena. Eta gainera oso garesti ordaintzen dituzue atzean egindako akatsak. Bai. Segituan igual lehenengo zatian ere ikusi da pare baten zaio izan dira pase intercepzioengatik eta ez bagabiz fin, detaile txikiak egiten oso garesti ateratzen zaigu.